Aste honetako musika zuzenean telebista saioan ibiltari jardun gara. Birkit musikariarekin izan gara Bilbon argitaratu berri duen hemen diskoak gertutik ezagutzeko. Musikalki, 80 hamarraldiko rock ordenadetan dabilen bakarlaria da, distortzio eta intentsitatez beteriko kantu biluziekin. Hitz bitan atalera Iker bera gonbidatu dugu, Egurreta Kito taldeko abeslaria. Bere gustoko disko, kantu, areto eta abeslarien inguruan galde egin diogu laburrean. Amaitzeko, sonotan Babies taldea ekarri dugu gurera. Bere herriko atala estudiotan bildu gara beraiekin. Pasaen urtean argitaratu zuten eskema diskoaren inguruan solasteko. Urteak atzera zenbait musika taldeetan ibili eta gero, bakarkako bideari ekin dio Birkit Alonso musikariak. Bere lehen emaitza, hemen izeneko disko dotorea da, non nagusiki gitarra eta ahotsez kantu biluzi eta distortsionatuak bildu dituen. Bildu gara berarekin, diskoaren nondik norakoak ezagutzeko. Eskutik heldu, eta jauzi egin gendun mendira. Asken nintzen, askezu ben. Arratsaldeon. Arratsaldeon, tojo. Birkit Alonso. Bai. Musikalki Birkit bezala ezagutu berri zaitugu eta disko berri batekin, zure lehen disko batekin agertu zara. Hala ere musika munduan espalditik, behintzat urte batzuk atzetik datoz ez. Joan gaitezen zure astopenetara, hasi gaitezen hortik, nondik iritsi zinen musika mundura? Horratxe hasi nintzen, oranen. 2001an hasi nintzen Gasteizen taldeki bilatzen, eta Bilboko basulari bat topatu nuen, Gon Karabaio, eta hasieran Gasteizenen saiatzen hasi ginen da jende bila, baina ez genuen topau eta azkenean Bilbora mugitu nintzen ni. Zean, garaian bat zegoen movida interesgarriagoa, han Gasteizen baino, orain igual ez, baino lehen bai. Eta han sortu zen, orain 2003an hasi ginen bateri jole batekin, Adrian Bilbaorekin, da maketa grabatu eta holan. Eta hortik, hainbat taldekide pasatu dira taldetik, pasatu ziren, eta 8an amaitu zen, Eoran. Eta Eoran taldeko hirukide horiek, Gon, Robert, azken bateri jolea eta hirurok sortu genuen Red Carmine. Beste ikuspegi batekin hasi ginen, beste musika mota bat egiten. Oranekin ja Red Carmine amaitu genuen 10ean, nik genuelako jarraitu, beste gai bat neukan tartean, ume bat izan nuen 10ean. Eta 5 urte hauetan, ibilinaz etxean, etxean prestatzen ibilinaz azken 2 eta erdi. Oso lanpetuta egon naiz aurrekoetan. Eta beste aur bat izan nuelako. Eta orduan 5 urte izan dira. Eta azken 2 urte horietan, 2 urte eta erdi horietan, bai, esan nion neure burua behar duzu, itzuli behar duzu, eta nintzen prestatzen etxean. Hasieratik argi zenukan aro berri honetan bakarkako bide izango zela? Bai. Hori argi zen. Oso, bai. Egon naiz taldean, egon nintzen taldean, eta nahi nuen probatu neure musika egin eta bideratu eta erabakiak neuk hartu eta eragina neurea izatea bakarrean, neure esentzia islatzea. Galtzen ditut matizak, ez? Bateri jole batena eta basulariarena edo beste gitarra batena, baina hola hasteko bakarrik nahi nuen eta helduko da bateri jole batekin jotzeko garaia.
hala ere esan daiteke disko oso biluzia dela, ez? Ahotsa dago frentean, gitarra asko daude ere, kapa desiente daude, batzutan oso azpitik daude, bestetan gora egiten dute, errepikapenak badira, baina ikusten da eta disko kantu batek izena hola dauka, barrutik edo barrurantz egindako diskoa dela, ez? Nabari da. Bai, bakardabean egin dut. Neu bakarrik egin dute enion inori erakusten, ezke horrela izan da, ez nuen inoren eraginik nahi eta neuk sukaldatu dut. Etxean entxufatuta, noski, porque akustikoan ez dut apenas lan egiten, dana egiten dut elektrikoan, eta etxean bekaskoekin eta neu bakarrik, dana izan da horrela, barrurantz, hori da. Atera dira eta horrela, grabatu ditut, barrutik atera dana. Disko entzuterakoan lehenengo entzuten dira akorde ilun batzuk, gero distortzioa dator, eta gero gainetik zure ahotsa eta zure ahotsa rekurso askorekin, ez? Esan daiteke ez dela ahots lineal bat, baizik eta ahotsaren gainean rekurtso asko egin dituzu. Ahotsan saiakera handi bat egin duzu, intentsitate horiek lortzeko, esan puntu importantea zen grabazio honetako ahotsak. Ahotsa bai, bazen, porque ahotsa oinarria da, ez dakit zein den garrantzitsuagoa dizkan, ahotsa ala gitarra egia esan, baina bai, ez dut uste garrantzi gehiagorik eman diodan batari besteari baino. Ahotsa berez ateatzen da, ez dut esfortzurik egiten hor, eske berez, ez dakat teknikarik, ez dakat ezer, hori, ez dut landu ahotsa berez atera da horrela, eta berez atera zen horrela. Besterik gabe, vamos. Gitarrak aipatzerakoan, esan daiteke igual 80 hamarkadako indie o rollo horietako intentsitatea daudela, ez? Normalki banda formatoan entzuten ditugun talde horiek, baina kasu honetan laguntza badago pianoan edo bajuan zati batzuetan, baina gitarrak oso gazteleraz krudo esaten den bezala, ez? Gitarretan ere badago nolabaiteko intentzio bat ere, soinu baten bila, historia baten bila, ez? Hortik nator, ez? Pop rock ilun bat egiten hasi nintzen, eta gero pasatu ginen orainen post-rock batetara, gero hortik noise pop edo lakoa hasi ginen entzuten Jo La Tengo eta aurrekoan hori. Pasa naiz eragina askotatik, ez dut beti gauza bera egin. Baina beti bota dut zikinera, baino zikin, nola esan, dotore bat, ez? Hori da. Sonic Youth eta olakoak entzuten genituen, gero Jo La Tengo, gero Red Carminen etapan Blonde Redhead entzuten nuen asko. Eta zikintasun hori nahi dut, zikintasun melodiko bat nahi dut. Horre, diskoaren izenburutik aldarrikapen bat dago, ez? Hemen izena darama, hemen H gabe, kasu honetan. Baina bada aldarrikapen bat, aipatu duzuna, ez? Urte batzuk eta gero hemen jarraitzen dezulako, ez? Hemen nago, baino ez besteentzat, hemen nago. Heldu naiz, ez, niretzat, hemen nago. Oso bide zaila izan da, oso zaila izan dalako denbora ateratzea eta dana lotzea, baina hemen nago, nahi nuen lekuan, hemen musika egiten, grabatzen eta jotzen, jendaurrean jotzen. Eta hori niretzat zen, azkenean oso amaiera aurkitu nuen izenburua, diskarako ez neukan ideiari, nola betuko dut diska. Eta hori da, hemen nago, baina neuk sortu dudan leku honetan niretzako, ez? Eta gero H-ak kendu nion, emakumea izanik, pixkate euskal estenako emakumea komentzeko, ez? Hemen gaudelako, ez? Azkenik, gozatu zaigu baina hemen gaude. Hasierako 4-5 aitzindariei batu gatzaizkie beste 12, edo nik kontatu zenbatu ditudanatik, bagara, 12 edo 14 emakumei da estenan, euskal estenan. Eta haien omenez, H-ak kendu diot. Begituzte horiek berriz hitz egin didate
ziren arreta deitzeko. Ta orain ezin gainetik, ezin burutik Diskoan aipatzeko dagoen beste zati bat, o beste atal bat, hitzak izango zian, zureak dira denak, Sarriren poesia batezik. Eta Dekiur taldeko Eta gero moldake. Dekiur taldearen Lobson moldaketa. Tematika zehatz bat ez dute, baina esango nuke nahiko barrurako hitza direla ere, ilunak edo galdera asko daude ere tartean, ez? Letraak badauze diskar 6 abesti, kontatzen dutenak nire azken urtetako historioa, ez? Iraultza bat. Egon da, barruan, iraultza bat, baina gainera nahiko potentea batez be amatasunari begira, gizarteak eta gizarteak amatasunari buruzko kontzeptu horren aurka, ez? Eta hortik sortu da, barrutik barrurantz eta leihua bestiak. Nire amatasuna bizi nahi dudala eta ez gizarteak ezartzen didana, ez? Ez dudala sakrifikatu nahi, nire esparru pertsonala eta nire identitatea zainketaren ordez, ez? Zainketa oreka bat nahi dudala, zainketak eta nire esparrua, ez? Eta aldarrikapen bat da hortatik. Eta beste iraultza bat izan da zahartzearena, ez? Beste gai bat, gizarteak esaten digu emakumeei nola zahartu behar dugun, nahiko tonu dekadentean, ez? Zaharra egiten zara eta galtzen duzu, ze galtzen duzu. Eta hori zurian abestian, islatzen dut. Eta niretzat zahartzea momentu honetan behintzat, da osatzea eta piezak osatzea eta neure burua hobeto ezagutzea eta neure burua maitatzea eta hortik zoriontsua izatea, ez? Geroz eta osotua sentitzen naizelako zahartzean eta hori zahartzeari esker lortzen ari naiz, ez? Eta hirugarrena letretan ere islatzen da batez be amodiozko nahikotxo daude, amodiozko 3 abesti daude edo maitasunezkoak, baina ez da maitasun erromantiko klasikoa. Iraultza bat egon da hor ere eta konturatu naiz gizarteak nahi gaituztea bikote harreman hori estandarra izatea denontzat, baino ez da. Eta bikotekideak badagoela momentu bat, non bikotekideak bidaltzen diren bizikideak, ez? Eta erromantizismo eta binaka, gauza guztia binaka egiteko modu hori, batean banaka egin nahi duzula gauzak, baina bere ondoan, ez? Eta hori 3 abesti horiek horren inguruan doaz, ez? Askatasun pertsonalean oinarrituta nola bikoteak bihurtzen diren bizikide, eta elkarrekin jarraitu ahal izateko banatzen diren, baina elkar maite dutelako eta horrela egin nahi dutelako. Eta hori izan da abestiei barnerakoiak esaten dituzunak islatzen dutenek. Eta beste abesti batzuk daude euskal tematikarekin, euskara, eskolari abesten diot, herriaren eraikuntzari ere abestu diot, azken Espainiartean abestian, desinformatzearen inguruan, Sarri mendiaren olerkia, desinformatzearen beharraren inguruan, eta beste bat dago ere unibertsalagoa dena eta tratu txarrak pairatzen duten biktimei abestu diet indarra helarazteko eta salatzeko esanez abestian. Eta hori da. Diskoa kalean, zuzenean zara aurkezten eta aurkezteko formatuan bakarka taloatzen zara. Kasu honetan, estudioan landutako gitarrak eta gitarrakapak erabiltzen duzu lupek bidez, zure pedalera, amplia eta hori duzu kapaka sortzen zoaz kantuak. Hasieratik ere hori argi zegoen zela bakarrik izango gitarra eta amplia, izik eta zirela gehiago. Ez, hasieran ez nuen pentsatu, looper pedal batean, ez da pentsatu ere. Ekiza eta
beste batzuk ikusten dituen Luperrarekin, da esaten, jo, ze ondo, ez? Batez be, ekiza, ze ondo geratu zaion, eta ikusi nuen zuzenekoan, eta ideia hortik zegoen, ez? Baina gero behar bat izan zen, nola joko dut hau zuzenean, diskaren esentzia mantenduz, ez? Porque orain jotzen badut zuzenean gitarra bakarrarekin, zikina aterako da, baina ez da ongo matizarik, ez? Eta hartu nuen, erosi nuen Luperra, eta, bueno, zaila da, Luperra erabiltzea. Eta banoa, kontrolatzen, pixkanaka, eta hor egiten ditut, 2, 3 eta 4 gitarra egiten ditut zuzenekoetan. Kostatzen zait esatea, baina esango nun berri txarrak, eta esango nun dela markatu dialako bizitzako etapa ezberdinetan euskara zabestu dulako, mundu guztitik zabaldu dulako bere musika eta pixkat horretikan markatu diala. Esango nizun Mikel Laboan 4-5 diskoa, horko abesti askok markatu diatelako eta asko jo degulako daien abestia, bertsionatzen. Kantu bat momentuan esango dizut, ze kantuak mila askaz, baina momentuan eskakeitanen zerua lurrera abesti esango nun, ze asko transmititzeit eta gustatzen zaiten abesti bada. Kantu baten letra o esaldia, hartuko nun letra osorik, etxeaka jolastukoet eta egurretakitxon errefusia abesti esangoet, ze gustatzen zait, transmititzuna eta iruditzen zait oso argi izateula zein daun sobran hemen. Asko dagoz, abeslaiako lan marka horien nautena, baina esango nun Gari Ertzainakekoa erabiltzeitu erregistro ezberdinak abesten eta nik bai erabiltzeitu dela eta alde izan beratik hartu ditutela, Gari. Enuk zer deskartauko, bai CD, MP3, vinilo ez dut erabili, baina beste guztietan ustez bakoitzak bere epoka aukidula eta danak ingatzen ez. Leku asko esango ditu, baina gustatzen zait formatuatik Bilboko Kafe Antzokia dakan tamaina eta publikoako hurbiltasun horrek. Ikusteko kontzertu bat, nire etxeaka jokoet eta gustatzen zait asko aldeban txosnagunean sortzen den lekua eta ambientean gatikan asko gustatzen zait debako txosnagunea. Zunetzen bezala nire bizitzeko kontzertu desberdin bat berri txarrakena izan da eta izan zaren dela 2 urte edo kasualitatez furgonetan ninjoala Abilan, Sierra de Gredos mendien artean berri txarrak ikustiak Euskal Herritik kanpo eta jende kopuru gutxiagoekin da oso kontzertu polita. Bai, eta bakiesko da, eta erosi nuen Madriden, rastroan gainea, eta izan zen Ripen No Te Muevas diskoa. Azken diskoa aurreko astean erosi nuen, eta Helber Boyzen azkenengo diskoa. Sorotan Babies taldearekin batu gara Bera Herriko Atala estudioetan. Bertan grabatu izan da taldearen bigarren emaitza den eskema diskoa. Musikalki, hardcoretik haratago doazen doinuak landu dituzte. Intentsitate handiko kantu oldarkor eta atmosferikoak landuz. Inigo, Xabi, Iñaki, Liam eta Xam dira egun Sorotan Babies. Eta disko berriarekin aro berri bat zabaldu dute. 7 urtez berririk eman gabe edo
kontzerturik eman gabe ibili izan gira gure entsaio gelan, kantuak sortzen saiatzen, gauza initz zakarrontzira botatzen ere, eta bai, aipatzen baituzu, bai Xantik taldea usteko erabakia hartu zuelarik, pixkat berri bat edo hartzeko garaia zela pentsatu ginuen, beste estilo mailan edo beste arlo batzuk edo garatu nahi izan ditugu. Soinua ere edo amplien inguruan edo lan bat egin izan da, bai materiala erosteko edo entxaiatzeko eta pedalak eta hori. Eta gero kantuak sortzeko... Ezberdina izan zen, lehena izan zen gehiago laiamekin jolasten ez, eta etortzen zena estatez, izan zen lehen diskoa guk sentitzen ginuna. Beste izan zen gehiago Inigoren laguntzarekin, justu Inigo entzun entsaio gelan, estudio bat montatu zuen, eta orduan ginuen grabatzeko modua ez, gure entsaioak grabatzen ginituen, eta entzuten ginituen. Eta ezberdina izan zen, pasatu ditugu denbora anitz, entzuten, mozten, berriz kantu ezberdinak izan zen, konposatzeko modua ezberdina. Taldeko kide den Inigo Irazokik grabatu ditu eskema disko berriko kantuak berea duen Atala estudioetan. Taldekide Izaki argi zuen taldeak behar zuen soinua. Egiarren aipatu duten bezala aurreko lokalian estudioan unetik konposatu genituen abestiak, eta nahiko izan genuen aukera banaka lantzeko abestiak ongi. Eta ja grabatuak zeuden, orduan gero grabaziora etortzeko prestatzerakoan benekin abestia nola zen. Eta ja jotzia bakarrik izan genuen. Eta aldi berian grabatu baino lehen, hartu genula lana justu soinuak probatzen, bateria afinatzen, gitarra ampli pila bat probatzen, pedalak, bajoakin ere. Eta ja ikusi genunean dena genula nahiko txukun, hasi ginen grabatzen. Eta gero nahiko errez joan zen, zuzenean grabatu zen dena hotxak ezik. Eta deus, ez du gauza hundirik diskoan, gero ez du arreglorik saiatu ginen zuzenean egiteko moduko grabazio bat izaten ere. Lehenengo diskoak bazituen gitarra gehitu pila bat, ahotsa doblatu pila bat, eta uste dut diskoan dagoela abesti baten intro bat ahotsa doblatuakin, baina ez dagoela deus gehiago egiten zuzenean egin alezin duguna sartua. Eta Garapen handiko kantuak bildu dituzte lan honetan. Kantu luzeak dira, non kantu baten barnean, kantu bat baino gehiago topatu daitezkeen. Atmosferak eta intentsitate aldaketak handiak dira. Nola kantuak estudioan konposatzeko aukera izan genuen, izan genula aukera, nahiko muinean sartzeko igual abestitan, eta denei saiatzeko ateitzen zerbait, saiatu ginen ere gehiagiz errepikatzen abestien strukturak edo pixko bat beraien artean ez izatea gauza berdinak, eta pixko bat desberdintzeko abestiak beraien artean, baino... Eta denak ados izan arte baitzarekin ere. Eta hori da. Azkenean bilatzen genuen denak, eta batzutan instrumento batek zer egin edo ez, edo
edo nondik ateitzen zen abestia ere, bateria batetik heldu zen, edo gitarrak zeuden eta bateriak aldatu, edo hori, bueno, izango aukera behintzat probak egiteko, eta probatu abestia luzatu, moztu, zati bat errepikatu, kendu, ez dakit dena ongi ikustia, abestia bukatutzat eman arte. Azkenean pasatzen, egoten atzara bueltaka eta beti gauzak aldatzen, eta estudioan sartu baino lehen bazeuden oraindik zati batzuk nahiko berriki aldatu genitunak, baina, bueno, nolapait bukatu harra dire ere, eta hola gelditu zen. Taldearen lehen estudioko grabaketa izan zen Lau Dimentsio diskoan bi ziren taldeko abeslariak. Egun, Xabi Bizkai arduratzen da ahotsaz bakarka. Lan polita egin du, erregistro eta intentsitate ezberdinekin jolastuz. Lehen diskotik bigarrenera uste dut ahots gutiago badela, bakarri naizerako kantatzen, eta ahots lana ere berdin denbora izan dugun, kantuak aintzinetik grabatu ditugun, nahiz eta nik ditudan testuak idazten eta hori beti bestean iritzia izan dut, eta jabatzen erarik segidan gaten zidaten, hau ongi duzu, hau atxiki, hau aldatu beharko zinuke, eta editatzeko aukera batzuk izan ditugu ere, ikusteko hitzen tokia eta pitaka inden lana izan da ere, eta denbora izan dugunez, azkenean nahiko bai musikalki, bai hautsarentzat nahiko barneratuak genituen alere grabatzeko momentuan kantuak. Musikalki, hardcoretik haratago doazen doinuak lantzen dituzte. Taldeak berezko nortasuna izan arren, lehen entzunaldian bidasoan izan diren zenbait taldeen zertzeladak argiak dira. Besteak beste, Dut, Lisabo edo Izaera taldearenak. Era berean, Xelak edo Neurosis bezalako taldeen eraginak ere hor dira. Bai, ingurukotatik, bai, gero, ez dakit. Kanpokoak ere hartu ditugu haunitz, soinua aldetik fijatzean. Batez ere bai, euskal talde hauek ditugu eragin gisa, baina uste dut haiekin ere eragin berdinak ditugula, gana baita Xelak edo Neurosis bezalako taldeak edo azkenean haiengan izan duten eragina guregan izan dute ere, eta uste dut bai, post-hardcore edo noise rock musika horretan ditugula eraginak, izan nola da, Girls Boys edo, hainbat 90 hamarkadako taldeak, baita garaikideagoak ere bai, baina bai, horretan gira bai. Eskema diskoa pasain urteko martxoan grabatu zen. Egun, dagoeneko kantu berriak sortzen ari dira entsegu lokalean. Beraz bai, ideia batzuk bat dira, gogo batzuk bat dira. Hor egin nahi izan da, eta konten dira, ziklo bat dukatu da, nahiko izan dena, eta azkenean dukatu da, eta bai, ideia berriak baitugu, pixkat ber estiloan edo nahi ginukean ere pixkat arratago joan, eta gero bai, soinuaren aldetik edo lan bat eraman izan da, beraz gutxi gora bera norat joan nahiko ginuken soinuaren lan behintzat, baina gero kantuak egin ara ikusiko da zateatzen den, eta baina jandugun bezala uda arte edo kontzertuetan zen jago pixka bat, eta kudentzina hasi komposatzen dut.